Bizkaiko Foru Aldundiaren kultura diputatuak Baskonia bitarteko lurraldea erakusketa aurkeztu du. Miren Josune Aristondorekin batera, Agustin Azkarate arkeologian doktore eta Euskal Herriko Unibertsitateko katedraduna izan da Bilboko Arkeologi Museoan, bera izan baita erakusketa horren komisarioa. Bizkaiko Foru Aldundiak prestatu du erakusketa, Arabako Foru Aldundia, Nafarroako Gobernua eta Elorrioko udaletxearekin lankidetzan. Izan ere, Miren Josune Aristondok erakunde publiko zein pribatuen arteko lankidetzaren beharra azpimarratu du bere agerraldian. Erakusketan, gure interpretazio historikoei bide eman dieten zenbait material arkeologiko aurkezten da. 100 objektutik gora, hala nola, ezpatak, lantzapuntak, labanak, beirazko edalontziak, brontzesko pertsak eta abar. Erakusketaren gaia Euskal Herriko antzinako munduaren eta erdiaroko munduaren arteko trantsizioa da. Euskaldunei buruz mintzatzen diren agiri idatzi apurrek aldi honi buruz hitz egiten dute monarkia franko eta bisigodoen idatzietatik. Ondorioz, 6. eta 7. mende hauetako historia eraikitzeko beharrezkoa da arkeologiara jotzea.